Kaixo, Kristina Arriaga naiz, musika hezkuntza minoraren koordinadorea. Minor honen helburua lehen eta haur hezkuntzan musika klaseak emateko oinarri pedagogikoa eta baliabide didaktikoak eskuratzea da. Aipamen hau, lehen hezkuntzan profesionalizantea da. Zer eskatzen dugu? Ez dugu eskatzen titulazio ofizial bat, baina minorreko ikasketak modu egoki batean aurrera eramateko gutxieneko musika gaitasun eta formakuntza beharrezkoa da. Gomendagarria izango zen musika eskola batean urte bat baino gehiago egon izana, talde batean jotzea edo kantatzea edo autodidakta moduan esperientzia musikala izatea. Zer da garrantzitsua? Gomendatzen dugu emaitza egokiak izateko, alde batetik jariotasunez abestea, instrumenturen bat ere jariotasunez jotzea eta erritmoa edo ondo eramatea mugitzerakoan. Irakasgaiak presentzialak dira eta asistentzia oso garrantzitsua da talde lanak egiten ditugulako, irakasgai guztietan eta bai klase magistraletan eta bai klase praktikoetan. Hau klase guztietan gertatzen da, irakasgai guztietan. Eskola magistralak ez dira erabat teorikoak, aitzitik lantzen diren kontzeptu teorikoak praktikarekin lotuta daude eta gehienetan musika geletako baliabideekin egiten ditugu. Beraz, edukiak bereganatzeko eta aurrera egiteko ezinbestekoa da ikasgelan egotea eta proposatzen diren lanetan inplikatzea kalitatezko hezkuntza sortzeko eta emaitza positiboak lortzeko. Zeintzuk dira gure ikasgaiak? Alde batetik daukagu entzumen hezkuntza, entzuketa aktiboa lantzen da, garatzeko zeharkako modu batean praktika musikaletan erabiltzen diren baliabideak, hau da gorputza, ahotsa eta tresnak ere erabiltzen ditugu. Beraz, irakasgai honek minorrean dauden beste irakasgaiarekin lotura zuzena du eta hauetan dauden aspektu ezberdinak landu eta birpasatzen dira. Musikarako sentikortasuna eta gustua ere garatzen da irakasgai honetan. Entzun eginetik aditu egitera eta hortik ulertu egiteko bidea egingo dugu. Bukaerean, musika lana ebaluatu eta disfrutatzeko asmoz. Garai estilo eta kultur ezberdinetako musikaren ezaugarriak ulertzea eta isiltasunaren garrantziaz ohartzea garrantzitsua da eta baliabide ezberdinak erabiliz hainbat proposamen didaktikoa sortzea. Daukagun beste irakasgaia da ahots hezkuntza eta kantua. Irakasgaiaren helburu nagusia ahotsa tresna gisa eta bere adierazpen aukera handitzez jabetzea da. Ahots aparatuaren funtzionamendua aztertzen da, arnasketa egokiaren, ahotsaren emisioaren eta artikulazio egokiaren garrantzia azpimarratuz. Hainbat garai eta estilotako errepertorioa interpretatzen da, banaka zein taldeka, eta horien aplikazioa eskola testingurura eramatea. Horretarako egokiak diren metodologiaren baliabideen eta baliabide materialen bidez. Beste irakasgai bada prestakuntza instrumentala. Helburua da hezkuntzan erabili diren objektu sonoroak eta musika tresnak ezagutu, arakatu eta esperimentatzea. Horretarako jarduera ezberdina proposatzen dira. Elementu sonoro ezberdinen entzuketa eta manipulazioa, adierazpena eta konposizioa eta kreazioa bultzatuz. Honez gain, musika hezkuntzarekin zerikusia duten baliabide teknologikoekin ere lantzen da. Halaber, jarduera hauek beste konpetentzien ikasketekin lotuko dira. Ikaskuntza kooperatiboa, berdinen arteko tutoretza, ikaskuntza zerbitzuarekin ere. Beste irakasgai bat, erritmoa, mugimendua eta dantza da. Irakasgai honetan, erritmoa eta musika gorputzaren bizipenetik abiatuta lantzen dira, gaitasun erritmikoak eta musika lengoaiaren garapena sustatzeko jatorrizko lotura natural gisa. Gorputza adierazpena eta dantza musikarekin konektatzeko modu gisa eta berezko musika jarduera gisa ulertzen dira, musika hezkuntzarako oinarrizko erreferentziak kontsideratuz. Irakasgaia zehar, jarduera erritmiko musikaletan modu egokia moldatzeko beharrezko dituzten ezagutzak eta gaitasunak lortu behar dira.
Beste helburu batzuk dira adierazpenetan gorputz konexioa medio zuzentasunez eta espresiboki aritzeko gai izatea, eta musika hezitzaile bezala adierazpen jarduerak dinamizatzeko baliabide didaktikoak eskuratzea. Eta bosgarren irakasgaia eta azkena, generoarekin lotuta dago hizkuntzen elkarrekintza, ikus-entzunezko kultura, azterketa genero ikuspegitik. Ikus-entzunezko dosien ekoizpenen aurrean eta genero ikuspegia ardatz izanik, hausnarketa eta analisi kritikoa sustatzeko zenbait tresna eskuratzea lortu nahi da. Bai ikasgelan irakaskuntza baliabide gisa, baita material propio sortzen eta erabiltzen laguntzeko ere. Hezkidetzak eskola testuinguruan duen garrantziaz lantzen da, genero ezberdintasuna hezkuntzan agertzen den egoera ezberdinak aztertzen, feminismoaren eta genero ikuspegiaren inguruko oinarrizko kontzeptuak ere lartzen dira, ikasgelan dinamika espezifikoak aplikatu ahal izateko, arte eta musika munduan historian zehar emakumeen ekarpenak ezagutzea batez ere perspektiba kritiko eta feminista erakusten dutenak. Ikus-entzunezko kulturaren adierazpen ezberdinak arakatzea eta kritikoki aztertzea, eta ikus-entzunezko ekoizpenetan agertzen diren sexu estereotipoak eta rolak detektatzen dituzten genero ikuspegian oinarritutako proposamen didaktikoak biltzen dira. Esan behar dugu irakasgai gehienetan proiektuak egiten ditugula eta askotan egiten ditugula bizitak zentroetara, jarduera puntualak edo jarduera bat baino gehiago egiteko ere. Eta hau da guztia, eskerrik asko zuen arretagatik.